bat herritan ume txiki bat hurbiltzen zitzaizunean. Eren neurrian jartzen zenekin eramaitakor xumean. Txiki izenez, txiki gorputzez, haundia maitasunean. Ta haundiago bilakatuko zara etorkizunean, zure txikitasunean. Jose Miguel piztuen ta oroitzen nahi zurekin, zure berso txiste eta xelebre keriakin, dena iparra eragiten da grazu apartakin, hola oroitu gaiten zen laskau txikiakin. Baina zer ari da zoro hori? Atzeraka dator, galduta ibiliko da behar bada. Arraioa, zer moduz, Kasiano? Jose Miel, zertan abil ordea ordu hauetan? Kasiano, hola ibiltzeagatik nire itxua izango ninukek? Ze, inbiriatan ala? Barkazak lehengo egunekoa, Kasiano. Zertzeukapanik hiri barkatzeko, Jose Miel. Zea, neska bati helduta ibiltzeagatik ni ere itxua izango nintzakela esanian ta... Haha, itxuok lehendik ere ohituta gaudek ikusi arte entzuten. Posten hauk, izane gero oso kezkatuta ibili ninduan. Lasai, Jose Miel, lasai. Txiki gizajoa jertxeatzeko zaurrera jantzita etorri da, eta horari da, koderak ezin zuzendurik. Aizak, Jose Miel, hemen neska ederrik etzagok eta... Euk lagundu beharko didak, oraingoan. Bai, Kasiano, goazen? Bizkor maskuria lehertu beharrean zaukat eta... Izugarria dugule, Jose Miel. Jertxea atzeko zaurrera jantzita etorri duk eta konturatzen ez? Esaio pa. Nik, baizera, esaiokik, entzungo duk epelik. Hemen gaudek? Hortxe, frentean daukak paretekoa. Aizak, jertxea ondo jantzita aldaukak. Joskura, etzagok ondo? Jose Miel, ikertxea ez duk ba atzeko zaurrera jantzita eukiko. Bai, ze eukikoiak, nien aukitxua, Barkatu, hanka sartu diat berriro. Enian mine mana Kasiano. Koderak ez dauzkak behar bezala ez alaiz konturatzen. Hau etzago kondo. Arrazoi duk, Kasiano, arrazoi duk. Inork ikusi oten hau. Nik behintzat ez daut ikusi. Hau duk, markea, hau. Itxuak igerri behar niri jertxea aldrebes daukadala. Inork ikusi ezpan hau behintzat, isilik pasa zaun. Gure inguruko baserritar mutilgazte bat soldadu Bilbora joan zan, han 3 hilabete pasa, piperpotoari muin eman eta etorri da berriz ere etxera. Motel, ze pasatzen zaik? Galdetu zion amak. Hoiek ditu kolore txarrak. 10 kilo gutxiago baiz? Kasiano, nola esan diozu haserretu gabe? Itxuaren bista.
Zenbait herri jaietan hartu zendun parte, horregatik guztiok zaitugu maite. Oraingoan zerutik deitu badizute, agur paradisoan elkartu arte. Naizta barruan tristura gorde, aurpegia irri fartsu. Herririk herri ibili zinan, gehienean umotetsu. Goibel zeudenak alaitutzeko, bazen duen hainbat mezu. Txiste kontatzen paregabea, ta bersotan berriz maixu. Txiki handia zinan zu.